Egun sentiluzea izaten ari da gaurkoa Tubor Unidoseko lantegiko sarreran. Enpresa batzorda ditutako greba egunen lehenengoa dugu gaurkoa eta jarraipena erabatekoa izaten ari da. Goizeko 5:00 aurrera hasi da jendea biltzen lantegiko zubian. Eta 7:00 aurrera tentsio une ugari bizi izan dira langileen eta ertzaintzaren artean. Poliziak zubitik mugiarazi nahi zuelako piketea. Bertan egoteko baimena zegoen arren. Somos trabajadores. A ver la prensa, me cago en Dios. A ver dónde está. Ya, pero Brigada mugikorra indarrez saiatu da jendea mugiarazten, baina ezin izan du. Ondorioz, aurreikusitako tokian egin dute langilek protesta zuzendaritzako kideak iritsi direnean. Goizeko 10:00 egingo dute bilera zuzendaritzaren eta enpresa batzordeko kideen artean, eta orduan jakingo dugu zuzendaritzak planteatutako kaleratzeen dimentsioa zenbatekoa den. Aiaraldea komunikabidetik zuzeneko jarraipen egiten jarraituko dugu fabrikako zubitik.